2015 urtetik, Oblatas kongregazioari laguntza ematen dio Emakundek, Ireki Leioak izeneko proiektua bultzatzeko. Proiektu honek bildatzen du biktimen detekzioan eta identifikazioan hobekuntzak egitea. Oso zaila izaten da emakumen sexu esplotazioa detektatzea, oso fenomeno eskutua da, eta honek oraindik egoera latzagoan eta zaurgarriagoan jartzen ditu emakumeak. Euren zaurgarritasunaren maila oso altua da, estigmatizatua dago eta desabantaila nabaria dute hainbat faktoreengatik. Horregatik dira hain importanteak Ireki Leioak bezalako programak.